Eta emakumeen kontrako indarkeriak ez du etenik, gurean 2 kasu ezagutu ditugu azken orduetan. Barakaldon salatu dute ostiralean emakume bat bortxatzen saiatu zirela. Emakumea egoera irregularrean dago eta lan eskaintza baten amarruarekin erakarri zuen ustezko erasotzaileak. Atxilotuta dago jadanik. Zornotzan salatu duten hori ez da kasu bakarra izan, Barakaldon ere elkarretaratzea izan da. Ostiralean, egoera irregularrean dagoen emakume bat itxita zegoen taberna batera joan zen lan eskaintza baten amarruarekin eta bertan bortxatzen saiatu ziren. Salatutako gizona atxilotuta dago. Herriko plazan salatu duten ez da kasu isolatu izan, gure gizartearen egiturazko bortxakeriak bultzatzen duen eraso bat gehiago baizik. Emakume migranteak eta emakume prekarioak opresio gehiago jasotzen dutela. Enplegu baten bila joaterakoan gizon batzuek pentsatzen dute ahal dutela indarkeria sexista eragitea